duelako, narratiba berriei tokia egiten dielako eta ertzera begiratzen duelako ikuspegi kritikoz. Giza eskubideen alde egitea borondate kontua da. Begira bestela nire amona eta aitite eta amama podcast feminista bat entzuten, ikasten eta desikasteko gogoz oraindik. Esan dizugu, Maider Galardi gaur geurean izango genuela. Txalo bero bat! Sari eta guzti atorkegulako Oskarraren antzerako, bai, eskutxik etorri zegu, baina hori da ohituta dagoelako sari asko jasotzera, ez da, Maider? Bai, lehenengo adirazpen batzuk, kolpez-kolpen, primizien, kolpez-kolpera orain arte zelako berriz ere etorri. Maider, zer daukazu esateko, super sari honi buruz? Oso pozina hola, korbataz jantzitako hainbeste senyoroen artean, gora euskerazko kazetaritza feminista oiukatzeaz. Hoi izan zen hori esperientzia honena. Ikusten duzu, saririk gabe etorria, baina, bueno, nahi zanezko ikurrez berdinak badauzkagu, gure panpinak, orinalak zerak. Bueno, esan dizugu, Maiderrek saria jaso duela, kazetaritza lanagatik jaso du aitortza hori hain zuzen ere, baina ez edunolako kazetaritza. Kazetaritza euskarazkoa eta feminista. Eta desikasteko gogoz oraindik. Horregatik, amaitzeko, 3 urte hauetan mikrofonoa parean jarri eta jaso didaten bazterreko ahotsoi guztiei eskerrak eman dizkiet, zaitasun guztien gainetik tabuak hautsi eta horma zurrunei arrakalak irekitzeagatik. Gora euskerazko kazetaritza feminista. Txalo gehiago, baita hemendik ere, zorionak berriz Maider, aizu. Aipatu edo galdetu nahi genizun, saria jasotzarena bai, baina hor ideia batzuk nabarmendu nahi izan zenituen, eta hori buruz ere pixka bat hitz egiteko tartea hartu nahi genuen. Aipatzen zenuen, desikasten segitzeko gogoz, era berean kazetaritza euskarazko eta feministan jarduteko gogoz, eta, bidea urratu nahian baita ere, gauza handiak dira hauek denak. Bai, 3 minutu nezkan hitz egiteko eta oso urdurinean, baina banekin gauza batzuk esan nahi nitula, bat eskertu nahi niela nerekin egon dianei, azkenen Berria FM podcasta bati jaso genuen euskal kazetaritzaren narratiba berriak eta arlo digitalaren saria, eta egia da nik ematetela aurpegia, baina hor badaude adibidez teknikan, lanean ari dianak, editore taldea, Eintzalkain eta Bea Egizabalun moregileak, Araiz Mesatza, ekipo bat bada ez, eta orduan batetik azpimarratu nahi nuen ekipo hori, bestetik ere, aitortza bati nahi nien, lehenago bidea urratu dutenei, kazetaritza feminista ez dut nik inventatu, ikasi indet ez, eta orduan ikasi eta dira, Maite Asensiori esker, Irene Arraratxi esker, Piloni esker, ezakit, jende askori esker. Baina, gero baita ere, aktualitatera ekarri nahi nun, eta orain ez da bai da gai, hainbat gai daude ez da, berdin zait, izan transrealitateak eta translegea, izan Euskal Herrian ere feminismotik nola begiratzen ditugun beste komunitate batzuei, hor usteet badaudela, guri ere askura eragiten dizkiguten hainbat gai, eta horregatik aipatzen nun badala borondate kontua ez. Nire amonak entzun ditu nire podcast guztiak hasieratik, eta podcast bat argitaratzen den aldiro, deitzen dit edo WhatsApp bat idazten dit, esaten haue, ostra, ze bizitza zaila edo jakitea horrelako errealitateak badaudela, niri nola kostatzen zaiten, baina ze interesgarria ezagutaraztea ez. Ezakit, 79 urteko andra bat da, eta irekita dago ahots berriak isilduta egon diren, ez dira berriak da, isilduta egon dianak. Baina ahots horiei lekua egiteko horregatik esatez borondate kontua dela. Nahi baldin badezu, prest egon zaitezke desikasteko, eta ez baldin badezu nahi da lerratzen zeralako beste toki baten. Orduan hori ere aipatu nahi nun, eta noski bukatzeko aipatu nahi nun euskeraz egiten egun zerbait dela, eta batez ere bat testu inguru hortan, zeinetan jende asko ketzun euskeraz hitz egiten, eta nik pixkat nahi gabe, baina gero pozten naiz ere hola izan da, euskera hutsean inun diskurtsoa, seguramente esalan zauden erdiek ez zidaten ulertuko, baina oso gustoa geratu nintzen esandakoarekin. Oain bideoa ikuste dut eta pene emateit gora euskerazko kazetaritza feminista hain bajo esan izana, igual gaur irmoago esango nun, baina nerviosan egon eta hoxe, barkatuko jazue. Barkatuta zaude, Maider, noski baiet, hainbeste gorbatadunen aurrean ausartaritzea ez da gauza erraza, beraz, nahikoa ez, erronka bertan egotea, parte hartzea, atrilean ahoz gora hau dena adiraztea,
edonola ere gero, gorbatadunen jarrerari buruz, esan genezake, zorion zera etorri ziren, zenola hartzen da alako protokolozko giro batean, ustez, behintzat, hautsi egiten duen, ez? Kazetaritza bat, baita kazetaritza munduan ere. Azteko, biztan da, asko performatu nula gala, nola jo nintzen, nola traje, esan beharret, kuadriako bat ikutzen txaketa. Bai, hau, gauza importantea da protokoloa eta zenola parte hartzen dugun, alako ekitaldi politikoak zergatik ez? Dena da politikoa, beraz, ikusten duzu, Zer keman zizun segurtasuna? Hor ikusten dugu, ekarri zuen garaikurra hortxe da. Mairen txaketak eta maile goizean lagundu ziala erosten zerbait txukuna presentzia bat erakusteko. Nahi eta ere hila ez da ikusten baino puntak arroxez pintatu nituen pixkat saiatzeko hausten horrekin. Eta gero, ni aitortu behar dut gauza bat, egia da, euskal medioen, EAEko medioen ordezkariak ematen dute saria kolegioarekin batera, Jaurlaritzako eta beste instantzia batzutako ere ordezkariak ere bat zeuden, orduan egia da niretzako giro arrotza zala printzipioz, esan nahi ez ditutela, ez nuen jendea ezagutzen, kenduta Garako, Berriako zuzendariak, eta momentu hortan ezagutu nuen Pablo Gonzálezen bikotekidea hoian, eta egia da, eskertu nula asko, ezakit, nire ekipoko norbait egotea hor. Eta gero, bai, eskertu nindut, nik uste dut jendeak etzekila oso ondo zein nintzen. Ez ditut epaitzen, nik ere ez, beraiek. Baina, nik ere ez beraiek, igual fizikoki ez detelako inoizko inziditu beste zeakin egia da izen handiko jendea saritu zutela, eta bai ezagutzen ditula, baina ez da nire giroa inondik inora. Orduan, gero luntxa zeon, eta luntxen nire jendeakin egon nintzen, eta azkar jo nintzen. Eta hori izan zen esperientzia. Ona, zaindu ninduten super ondo, hori ere esan behar dut. Bai, ez ukitu azido eman genio, baina gauza serioa delako hau, eta esan da bezala, halako ekitaldietan parte hartzeko ere, adorea behar da, bai? Saria jasotzeko ere, adorea behar da, eta ausardia ere bai, eta aizue, beti ez garen arren, ausartak ikastea, beste aukerarik ez dugu emakumeok bizitza santu honetan. Aizue, isilik zaudete, zorionduko duzuen Maider, jarraitu duzue, albiste ontzat hartu zenuten, Jenny, Ibai, Gabon, esan zerbait. Zorioneko Maider. Ez da galdera trampa. Eskerrik asko. Ez da galdera trampa. Ez gaino ondo hitzen dugu berba honek neskiek. Bai? Bai ba. Mutu gatu zatea? Bai. Ez, nik esatea, Maider aspaldi jarretzen dugula, etxean, nik neuk eta merezi dula. Sari hori, bai. Iruditzen zait garrantzitsua dela, ez? Kazetaritzan emakumeak egotea, euskarazko kazetaritzan, eta euskalgintzan orokorrean, ez? Egunotan ikusi dugu nola Idurre Eskizabel kontseiluko zuzendari izendatu duten, nola Lorea Agirre hor dabilen jakinen zuzendaritzan. Gabiltzan nola bait, paradigma aldatzen. Bai, lehen esan eta itzendariak, eta justo Lorea eta Idurre ere, aipatzen, beraiek ere egunkariatik eta berriatik pasata daude, beraz, aurretik baditugu erreferente batzuk ere ez, eta nik uste importantea hori dela erreferenteak ere edukitzea.